Cocha.info. Azken finean urten pues sustartzen dira bi aldarrikapen, ez? Alde batetik orain dela 40 urte gertatu zenaren oroitzapena, ez? Indarrez nolabait salatuko duguna eta bestaldetik eta ozenago inkluso egingo duguna dela gaur egun nolabait atakan dagoen auzia eta da presoen eta etxeratzea eta errefuxatuen etxeratzea, ez? Nolabait bultzatzea eta hori egingo dugu, ba sustailak 4 egingo dugu manifestazioan. Kaiejo honek irudikatzen du ere gau bertan gauden kaiejoia, ez? 40 urte igaro dira ordutikan aldarrikapen hori egin zenetik eta aurten ere 40 urte pasata zoritzarrez jarraitzen dugu indarrez eta toki berdina nolabait aldarrikatzen berdina, ezta? Mesu nagusia da badela garaia, ez? Sanferminak behingoz preso eta presari gabe nolabait bizitzeko, ez? Hori da Uztailak 4 aldarrikatuko duguna indarrez eta espero dezagun laizterra azken urtea izatea, azken Sanferminak izatea presoekin eta errefuxatuekin, ezta? Eskerrik asko.